Bueno, Eider nauzue, 50 urte ditu momentu honetan, diagnostikatu ziaten, 58 urte nuenean, bularreko minbizia diagnostikatu ziaten. Eta, bueno, jendeak esaten duen bezala, badago diagnostikoa baino arinago Eider bat, eta diagnostikoa eta gero, eta prozesua eta gero beste Eider bat. Aurreskoletako hezitzailea naiz, eta urte askotan egonaz sindikatuan liberatuta, sindikatuko kide izan nintzen, eta 10 urte pasan nituen liberatuta. Eta momentu batean, erabaki nuen zikloa bukatzea hartzegoela, eta erabaki nuen berriro lanera bueltatzea. Lanera bueltatu nintzen, egon nintzen ikasturte bat aurreskolan, nire aurreskola Muskizen dago, eta oso... Ez dakit nola esan, batean bueltatu nintzen nire zerara, nire gustokoa nuen lanbide batera, nire seme-alabak nagusiak ez dira, baina nagusitu dira. Ez dakit, nolabait ere esango nuke, pasan nuen ikasturte bat gustora, ni izaten, nire lanbidearekin, pixka erabaki nuen, ez ni lehentasuna izan behar nuela, baina bai, nengoen momentu batean, konturatu nintzen, berriro beste gauzak eta gustoka nituen gauzak egiteko pres nengoela, berriro. Eta, igual amatasuna, denbora gehiago suposatzen dolako. Ordu nik esango nuke, eta beti esaten dut, momentu onenean nengoela. Igual ez da egia, baina ni bai sentsazio hori, diagnostiko jaso ondoren bai izan nuen sentsazio hori, nengoen nire bizitzako momentu honenean. Eta batean, dutza, begiratu, ikutu, garbitu, eta bularrean, ostras, koskorra. Eta orduan, momentu honetan koskorra ikutu nuenen, esan nuen, ostras, hau ez da normala, hau ez da normala. Eta hurrengo egunean familiako medikoren hurbildu nintzen. Eta familiako medikoak ere esan zian, Eider hau ez da normala. Sentsazio bat nabaritu nuen lehenera biziko momentut. Eta orduan, dana izan zen nahiko azkarra esaten dut orain, porque momentu horretan gauza gertatzen dira oso astiro. Zan nahi dut, joan behar duzu, ginekologenera, mamografia egingo dizugu, baina lehenago egin behar duzu beste proba bat, dana pasatzen da oso astiro, gero konturatzen zara, oso azkar pasatzen dela dana, hilabete batean eman ziaten diagnostikoa, baina niretzat izan zen oso denbora luzea. Beste kasu batzuekin konparatuta, egia esan, nirea nahiko azkar izan zen. Baina, momentu txarrena igual izan zen, mamografia egin ostean, esan zianen ekografo, bertakoak esan zian, ez daukaitzura honik, eta hoberena izango litzateke, ateratzea muestra bat eta aztertzea. Nahi baldin baduzu momentuan egingo dizugu eta momentuan egin ziaten. Momentuan egin ziaten, ostean joan nintzen lanera berriro, umeekin. Udazan, orduan, lanetik atera eta joan nintzen hondartzara nire seme-alabekin eta lagunekin. Eta orduan, momentu horretan esan nuen, Eider, normaltasuna mantendu behar duzu, hemen ez da zer gertatu, inori ezin diozu esan zer pasatu den momentu honetan, eta bizitza jarraitu behar du. Hori izan zen, nire buruan sartu nuena. Handik, 20 egunetara joan nintzen Juanjorekin, nire bikotearekin ginekologenera, eta berak esan zian, bakizu behar daukazun, ez da? Eta orduan diagnostiko etorri zen. Guk, momentu hortan, ez genuen ezer entzun, ez genekien zertan ari ginen, pi hori entzun genuen momentu horretan, eta gainera esan zigun, eta orain, hau proba egin behar duzu, atera ginen konsultatik, ez dakizen paperekin, argazkia egin behar duzu. Eta ni esan nuen, Juanjo, nora joan behar dugu, zer egin behar dugu, zer eskatu behar, zer probak egin behar dizkiguten, ez genekien ezer. Eta orduan, momentu batean, eman ziguten kontaktu bat, Elizaina batena, ginekologo esan zigun, edo zein zalantza izan ez gero berarekin hitz egin behar duzu, orduan joan ginen beranen gana, eta esan genuen mesedez azaldu dana berriro, porque ez gara ez zertaz enteratu. Eta joan ginen gauzak ordenatzen, eta oso kuriosi izan zen, porque nik momentu honetan erabaki nuen ez kontatzea.
hau nirea da, nirea eta Juanjorena, ez diogu inori kontatuko, ez lagunei, ez familiari, ez ume, ez inori. Egia zan, ez genekielako nola kudeatu. Osea, ez da hau sekretupean gorde nahi dut, ez genekien zer egin. Osea, orain, daukagun momentuarekin zer egiten dugu. Egia da, pasa genula, hilabete bat oso galduta, probak egiten zizkiguten bitartean, eta bar. Eta niri asko lagundu zian, inurritegira hurbiltzea. Hor konturatu nintzen, bueno, enengoela bakarrik. Hor hasi nintzen pixka bat gestionatzen, Eider, minbizia daukatzu, hori izena jarri behar diozu, hori lehenengo eta behin. Izena jarri behar diozu daukasun gaixotasunari, eta gainera, barneratzeko eta bizializateko, zuzaren moduan, porque ni nahi oso pertsona soziablea, kontatu behar diozu mundu guztiari, eta mundu guztiak jakin behar du minbizia daukatzula. Naturaltasun osoarekin. Ez dago estigmarik, ez dago, badakigu gizarte mailan eta badakigu ze eragina izango duen familiangan, amarengan, seme-alabengan, inguruko jendearengan badakigu ze eragina izango duen, baina horrek lagunduko dizu. Ez dizu kontrako efektorik egingo, ez? Eta orduan, nik uste dut heldu zen momentu bat, askatu genuen, esan genuen minbizia daukat, orain prozesu batean sartuko naiz, ez dakigu zen olako prozesu izango den, ez gara kontziente oraindik, baina hau dago, eta hau ez da nirea bakarrik, hau guztiona da. Eta orduan askatu nintzen. Osea, hor momentu horretan, esan nuen, jazta, venga, orain, nire burua kokatu behar dut, nola egiten dion aurre prozesu honi, datorrenari, eta nola egongo naiz eroso historia hontan. Osea, porque badaki zaila dela, baina ni nahi dut eroso gotea prozesu hontan ere bai. Bai, egia zan, claro, momentu horretan esaten ditu, nik ez daki zergatik, baina esaten ditu, bueno, lasai, txikia da, dago nahiko lokalizatuta, orduan, bueno, prozesua da, nire esan ziaten, bueno, bai, egongo da ebakuntza bat, eta gero ebakuntzaren ostean, erabakiko dugu, hau eta bestea. Claro, zein izan zen nire prozesua? Momentu batean heldu nintzen onkologonera, eta esan zian, ez ebakuntza momentuz atzeratuko dugu. Hasiko gara, ja, datorren astelenean, kimio mota batekin, gero beste kimio mota batekin, eta gero ja ostean egingo dugu ebakuntza. Eta orduan, claro, izan zen oso batean ja piztinara, bota. Eta orduan zer gertatuko da ilearekin, alboko efektua nolako izango diren. Nik egia zen, ez neukan idea ipez. Hasi nintzen, lehendabiziko saioarekin, kimio gorria, holan deitzen diogu, eta zantzian, oraingo honetan ez, baina hurrengo saioan ja ilea galdoko duzu. Eta niko gogoratzen dut oso ondo, egia zan, ni pantoja nintzen, nire ile luzearekin, eta zan, bueno, ez dut ileak ikusi nahi hortik, orduan moztuko dut ilea eta moztu nuen. Baina gogoratzen dut oso ondo, noiz erori zitzaidan ilea. Ile motza neukan ja, telefonoz ari nintzen lagun batekin, gainera kontatzen, nola kimioa nola joan dan, eta batean kriston berua nabaritu nuen buruan, eta egin nuen horrela, zera, izerditan nago, eta eskua hilez beteta. Hile txikia altziren, porque ja moztuta neukan. Eta orduan lagunari izan nion, barkatuko jazu, baina moztu behar dizut. Moztu behar dizut, porque negarre egin behar dut. Eta momentu honetan, negarre egin nuen, gainera kuriosoa da, porque diagnostikoa pasa, lagunei kontatu, familiari kontatu, eta negarrik ez. Baina batean ikusi nuenean, nire hilea eskutan, esan nuen. Eta negarre egin nuen, bota nuen dana, gero egia zan nuen, jazta, buruzoil geritu naiz, baina, ostras, hilea esaten duzunean hilea galduko duzu, bueno, berreskuratuko du berriro, baina esaten dutenean hilea galduko duzu, ez zara kontziente, ze garrantzia daukan, zure identidadea delako, eta orduan esaten duzu, ai, ez naiz ni, edo, ba naiz, baina ez naiz antzinako Eider, horregatik esaten dut, Eider berri bat dago hemen momentuntan, ez? Danarako lehentasuna finkatzeko, zure identidadea berriz eraikitzeko ez naiz berdina. Horrek ez du esan nahiago dudala beste edo lehengo Eider hori, Ze batzutan ere begiratzen duzu perspektiba batean, ematen du atera naizela, beste plano batean nagoela eta begiratzen dudanean esaten dut. Nik horra ez du voltatu nahi bez,
nik boragine hortan estresa, ez dakiz zer, lehentasunak nola markatzen dituen, eta horra ere ez dut bueltatu nahi. Ni begira oso egia zan galdetzen diatenean, galdetu baldin badiatzu, entzun beharko duzu. Zan nahi dut, batzutan igual erantzun dezaket txarrak enduta ondo, baina galdetu jazu nola noen, ez? Pues nago tratamendu batekin, porque claro, ebakuntza, kimio, radio eta listo, iraundu du 2 urte. Osa, 2 urte egonaz tratamendupean. Ebakuntza egin zidatenean, esan zidaten, bueno, eske igual ez da hain txikia, bueno, eske igual ez da, eske ganglioak ere daude afektatuta, orduan kendu beharko dizkizugu. Osa, esan nahi dut, gero gauza joan dira komplikatzen. Orduan ni jendeari esaten diot, ai, eider ze guapa zauden, ja, pues nago, kimio berriro, osa, egonaz 30 kimio saiorekin, ez dakizen bat immunoterapiarekin, tratamendu hormonalarekin, nago, deskojonatuta, eta ni mundu guztiari esaten diot. Orduan esaten, bai, ilea, oraingo kimioarekin ilea mantentzen dut, baina jarraitzen du tratamenduarekin. Orduan, ez baduzu entzun nahi, ez galdetu. Orduan, bai, batzutan jendeak alta ematen dizu. Nire familiak ere, ilea asistenean, ateratzen hasi zenean, alta ematen. Baina ni askotan esaten diot, aizue, deskojonatuta nago, nago tratamendupean, darama 2 urte tratamendupean, eta ez nago, ez gauzak antolatzeko, ez zuek dituzuen lehentasunak kubritzeko, ez zuen beharrak kubritzeko. Ni, momentu honetan, nago prozesu batean, nun behar asko ditudan, eta zuek erantzun behar didazuen momentu honetan niri. Ni hori oso ondo ikasi dut, bai. Ni formatutan nengoen, egia da sindikatuan egondako epe hortan, bueno, pues gutxi gora bera banekien gure enpresan, ze urratsak eman behar ziren, inzari begira ze urratsak eman behar ziren, baina egia zan, hor bertan zaudenean, batez ere intz eta seguritate sozialarekin egin behar diren urratsak eta tramik eta bar, ni konparatzen ditut, sartzen zarenean eskaperrun batean, eta daude, orain giltza aurkitu behar duzu, eta gero pasa hitza, eta gero pasa hitzaren ondoren egin behar duzu, ez da bat ere erreza. Eta ez da bat ere erreza, gainera, beraiek kontziente dira, egiten dituzten tramite horiek, zuzenduta daudela gaixo dauden pertsonei. Orduan, nola da posible hainbeste traba eta hainbeste zailtasun ipintzea gaixo dagoen jendearentzat? Nola ezin dugu errestu telefono batekin, pertsona batekin, nik hori eskatu nuen besterik ez. Eta ni ondo mugitzen naiz ordenagailuare, tramiteak egiten ditut online, eta baina ni pentsatzen nuen, ostras, hau ez bazara aditua eta aritua informatika gaietan ezinezkoa da. Da, trabak eta trabak eta trabak eta trabak. Batzutan Juan Jorekin komentatzen dut, hau ze egiten dute, ekiditzeko, hobe da alta ematea eta listo eta banoa lanera, porque honekin ezin dut. Orduan, hori derrigorrez edo errestuen behar da, tramiteak arindu behar dira. Eta ni bakarrik eskatuko nuke gauza bat. Ni nahi dut pertsona batekin hitz egin. Pertsona batekin galdetzeko hau nola egin behar da. Edo esateko, urratsak haue dira, hau egin behar da, hori besterik ez. Ez dago modurik hitzordu presentzial bat eskatzeko inzen. Ez dago aukerarik. Eta orduan, nola egin behar dira tramiteak, klaro. 12 hilabete pasatuta, zera bat, 18 hilabetea pasatuta, beste zera bat, ordainketa zuzena, baja enpresan, milaka gauza dira, eta gu minbizia daukagu. Gaixori gaude tratamendu batean oso bortitza, gure buruan kriston eragina duena, eta ez gaude horretarako pres, ez gaude horretarako, ez gara gai hori guztia egiteko. Beti egiten ditut plano ezberdinak. Bata da gertutasuna, ez? Esaten dozu, gaude egoera vulnerable batean, zer eskatzen diogu gure ondoan dauden profesionalei?
pues mimo pizka bat. Hori da, eta ni askotan gure artean komentatzen dugunean, ze jatorra den hau, jatorra, eske badago jende jatorra Osakidetzan, eta zenbat eskertzen dugun. Esaten zutenean, bueno, benga, lasai, edo egiten zuten mimo bat, autobestea, zenbat eskertzen dugun, hori bai. Borde bat topatzen dugunean, edo benetan behar dugunean, edo beldur garenean, ez dakigu zainak nola funtzionatuko duten, eta tortzen da una borde, eta esaten dizu, bueno, hori guretzat da, negar egiteko gogoekin egonaz, askotan, profesional batek txartu edo erantzun txar bat eman didanako. Gero bestalde batetik ikosko, gu eskerronekoa gara, eta atsegina direnean eta hori zenbat eskertzen dugun orduan, lehenengo planoa hori da, profesionalei formakuntza eman behar diogu, eta oso profesional onak daude Osakidetzan, baina ni karrera ikasi nuen aurrezkuntza, habilidadeak sozialak ikasi nituen. Eta bazegoen ikasgai bat horren inguruan. Nik uste dut, sanitario guztiek bere formakuntzan kontuan hartu behar da, empatia, erantzun aktiboa eta habilidade sozialak. Hori ezinbestekoa da. Oso importantea da profesional ona izatea, eta ondo jakitea zure profesionalari dagozkion edukiak, baina zenbat eskertzen dugun erantzun onak jasotzea, mimo pizka bat jasotzea, hori oso importantea da. Hori da plano bat. Eta gero dago beste plano bat Osakidetzari lotuta, eta dela antolakuntza. Eta hori ja ez dauka zerikusirik profesionalekin. Hori da, nola dagoen antolatuta eguneko ospitala, nola dagoen antolatuta informazio emateko ordua, telefonoa nola funtzionatzen duen, probak egiteko telefonoaren zain egon beharra, itxaron behar izatea tratamendua jasotzeko, hau eta bestea. Hori bada beste plano bat. Eta hori zoritxarrez asko hobetu behar da. Antolakuntza. Eta hemen ez da hitz egiten zenbat diru inbertitu behar dugun hemen, edo ez. Nola antolatzen dugun zerbitzua ez egoteko gaiztoen mesedetara. Hori da importantea. Porque batzutan, medikuek ere aitortzen dute. Eske eguneko ospitala egongo balitz beste modu batean antolatuta, segurazki zuek ezinateke egon behar hainbeste denbora itxaroten. Edo erraioetan gauzak beste modu batean antolatuko baziren, zuek igual ezinateke egon behar telefonaren zain denbora guztian proba bat noiz egiten diguten. Eta hori da, nola antolatzen dugun zerbitzua. Eta gero ja azkenengo planoa, eta nik esaten du, los dineros. Claro, hau ez da gastu bat, hau inbertsio bada, gure osasuna da, eta ez da gurea da, denon osasuna. Orduan, ezin dugu konsideratu Osakidetzan inbertitzen diren, edo tratamendutan, edo ikerketan hor inbertitzen diren dirua gastu badala. Hori inbertsio bada, eta inbertsioa gero eta handiagoa izan behar du. Gero eta aukera gehiago dagoelako, gero eta kasu gehiago daudelako, ikerketari gabe, eta ez bakarrik ikerketa, tratamenduen gabe, ez dago zer egiterik. Orduan, ni Osakidetzan 3 plano horiek desberdintuko nituzke. 3ak oso garrantzituak. Plano pertsonala, profesionale eskaini behar diguten tratua, eta profesionalak oso ona daude Osakidetzan, gero beste batzuk igual esan eronak, baina hori ikusten, tokatzen zaigunean onkologo bat, ona, lizaina, auxiliarra, nabaritzen da pilo bat. Antolakuntza, Osakidetzan nola dagoen antolatuta, eta gero nola ez, inbertsioak, ikerketa, tratamenduetan, eta profesionaletan ere bai. Hori da behar duguna. Oso eskertuta nago orokorrean nire inguruan egon den jendearekin. Ze batzutan, nik entzun ditut testimonio batzuk, esaten dut, eske jendeak ez du ulertzen, ni esan behar dut oso suerte handia izan dudala. Batetik, ni nengoen kolektibo batean, batukada batean, eta batukadan emakumea gara danak, eta egia zan,
heldu nintzenean diagnostikoarekin, ni banekien beste pertsona batek izan duela bularreko minbizia, beste, bueno, igual 3 edo 4 kolektibo hortan, orduan, klaro. Ez da berdina, ez, heltzatoki batera, baitu, bularreko minbizia daukat, eta batean esaten, bai, badakigu non zauden momentu honetan, eta bezarkada kolektiboa, ez, hori oso importantea zen. Nire kuadrian ere, ni baitu, hori da gehien kostatu zitzaidana, eta aitortuko izuet, nik familiari esan nion, seme-alabei kontatu nion, baina kuadrillari esan behar izan nion nire bikoteari mesedez kontatu zu. Eta nien nintzen egon. Orduan, beraiek enteratu ziren nire bikotearen bitartez, baina zer egin zuten. Osa, porque nik esan nuen, bueno, orain, no sabré de ellos en año y medio. Pues momentuan etorri ziren nire gana, eta esan zuen, Eider, badakigu, nola lagundu. Eta orduan antolatu zidaten, itxaski jai bat. Ez, una marizkada, denetariek, eta esan zen, zue bai dakizue, nola lagundu. Eta, bueno, gonaz oso egia zan, pues, beti sentitu dut, txandak egiteko nirekin egoteko, eguneko ospitalean, beti. Baina gero, nik uste dut magia sortu dela ere bai egoera hontan, ez? Eta niretzat magia izan dira Las Señoras de Lampa. Gainera, ni pentsatzen dut, hasieratik, bueno, pues, gauzak sortzen dira, sortu behar direlako, eta gure tribu txikia, Las Señoras de Lampa sortu zen, sortu behar zelako. Hori unibertsoak horrela nahi zuen eta argi zegoen. Baina ni bai gogoratzen dut lehendabiziko pedrada emazigunean, eta hor sortu zen, gure taldea, Las Señoras de Lampa. Bueno, dana geunden kortikoideekin gora eta bera, eta hori, gauez egiten genuen horrelako, bueno, gauek egongo dira esnaturik. Eta orduan Marta, gau batean esan zuen, aizue, joan behar dugu retiro batera, zergatik ez goaz mozorrotuta. Eta orduan nik esan nuen, estas son mis chicas. Eta orduan jazin ginen, bai, eramango dugu joango gara, como señoras. Mozorrotuta, txanoa, sapiak, ez dakizer, betaurreko handiak. Eta orduan, bueno, oso ondo pasa genuen hori prestatzen, baina gero izan zen, lastia, heldu ginenean ara, retiro batera, mozorrotuta. Hor sortu zala, benetan nik lehen esaten dut magia, baina bestalde batetik ere, bueno, besteari gertatzen zaiona niri ere gertatzen zait, badakit enezela inoiz bakarrik egongo. Eta hori importantea da. A ber, ospitalean ezagutzen dituzte Las Señoras de Lampa, eta inor ez da ausartzen ezer esaten. Inor ez da ausartzen ezer esaten, badazpada ere. Ikusten gaituzte, gainera, ezke gu gara, pues imaginazazu, bat tokatzen zaionean, bestea badoara, kafea, bueno, niri ekarri date, kafea, gosaria, bokata poskimio, porque, claro, ni gelditzen naz kimio ondoren, gelditzen naz, kolorea, ez dakizer, baina bokata de jamón o de chorizo, eso ya recupera todo. Orduan, claro, ikusten gaituztenean, eta gainera barrez, argazkiak ateratzen, hau eta bestea, pues inorez da ausartzen ezer esaten. Bueno, behitu, gu bost hasi ginen, orain gure Jone joan zan, eta hil aurretik prozesu oso gogorra bizi izan zuen, baina gure helburua zan, bagenekilako, ez, azkenean, bueno, bukaera zen izango zen, baina gure helburua zan, guri zer gustatuko litzaiguke, ez? Azkenengo prozesu hori, alik eta hoberen erogatea, ez? Orduan gure helburua zen, Jone alik eta hoberen egotea. Eta barre egitea, gustatzen zaielako, ez? Pilo bat barre egitea, orduan, esaten genuen, gaude, orduan, behin, berari tokatzen zitzaion kimioa jasotzea, berak gela batean jasotzen zuen kimio, ohean, eta esan genuen, dana joango gara. Sartu ginen, Las Señoras de Lampa, Jonerekin, eta batean, bata medikuntza ikasten ari da,
Eta orduan, pipi, hasi zenea makina, esan zuen, jo kontrolo. Nik badakit makina nola funtzionatzen duen. Eta, klaro, bitartean besteak esan pipi, Elizaina etorriko da, ikusi gait, zenba gaude bat birula boz, ostras, izkutatuko gara. Eta orduan, kortinaren atzean sartu ginen, bestea hoean, bestea botoiak ikut. Eta Jone, barrezka, izajoa barre, eta esaten genuen, ai ama. Azkenean Elizaina etorri zen, karo, ikusi gintuen, pues, bata izkutatuta, ze esango zuen, pues, barre egin zuen ere bai. Eta kurioso izan zen, ze, bueno, botoiak ikutzen egon ginenean, eta azkenean esan zuen, esto es como la Play, pa, eta lortu genuen berriro makina martxan jartzea. Así que, bai. Baina barre batzuk egin ditugu, hori egia da. Bueno, ni bi seme-alaba ditut, eta egia da, igual nagusia oso izaera ezberdina dituzten, normalean horrela gertatzen da, eta orduan beraiek ere prozesua bizi izan dute oso era ezberdinetan. Aiurrek asko hitz egiten du, eta orduan bere sentimentuak ere komunikatzeko gaitasuna dauka, eta nik uste dut askoz gehiago emateko aukera izan dugu, adibidez. Berak esan zidan, ama ni beldur naiz, zeri beldur? Pues hiltzeari beldur daukat. Eta orduan horrek ematen dizu aukera hitz egiteko eta bueno, pues argudioak emateko eta hobeto sentitzeko. Baina Laiak hasieratik esan zuen, hau ez da nirea, nik ez dut ezer jakin nahi honen inguruan. Adibidez, ilea moztu nuenean, nik esan nion, Laia guapa nago, eta berak begiratu zuen beste alde batera. Zuen ez da ni ikusi nahi. Osea, bueno, da, aber gaixori dago, gainera askotan esaten zian, baina minbizia daukazu, eta bai, eta berak egin zuen pixka bat ukatzearena, ez? Nik ez dut hori aitortu nahi, ez dut onartu nahi. Orduan, bueno, egia zen, bere ikastolako andereñoarekin oso lotura ona izan dugu, oso harreman polita izan dugu, eta berak ere jarraipena egiten zion, eta niri kontatzen zian nola ikusten zuen, ez? Eta, bueno, askotan esaten zian, bueno, ez du hitz egin nahi, ez du bestek jakin nahi, ez dut, baina, heldu zen momentu bat, gainera esango dizuet noiz izan zen el antes y el después, Joneri egin genion jai bat etxean, eta orduan etorri ziren inurri guztiak. Inurri asko etorri ziren, retiroan egondako inurri batzuk, las señoras de Lampa, eta berak ikusi zuen ze giroa sortu zen gure artean. Eta orduan hor egin zuen klip hori, ez? Eta esan zuen, bai, nire ama ere minbizia du. Eta orduan oso kurioso izan zen, porque handi gutxira, herriko elkarte batek antolatu zuen marrazki lehiaketa bat, bularreko minbiziaren inguruko karrera bat egiteko eta kamisetan marrazki bat egin nahi zuten, eta orduan umeen artean egin zuten lehiaketa hori. Eta orduan andereñok deitu zian eta esan zian, aizu, nahi baldin baduzu, Laiaren gelan ez dugu marrazki lehiaketa egingo, bera ez sentitzeko, pixka bat, interpelatuta, ez, inguruko aurre. Eta nik esan nion, bueno, hoberena izango litzateke ni Laiarekin hitz egitea, ia nola ikusten duen berak. Galdetu nion eta esan zian, ama, ni nahi dut lehiaketa horretan parte hartu. Parte hartu zuen eta lehiaketa irabazi zuen. Inork ez zekien neska horren ama bularreko minbizia zuenik. Eta enteratu zirenean esan genuen, hemen magia dago. Baina ni konturatu nintzen nola Laiak ere prozesu hortan, ez? Ukatzearen bidetik hartu zuen, ukatzearen bide hori hartu zuen, baina momentu batean esan zuen ez. Onartu behar dut, eta gainera, aldarrikatu behar dut ere bai, nire ama minbizia duela.